Es que Ricardo es uno. Nei, esaldik bukatzen ez ditun jendea... Ez, izan jartzen haue... Jumango nieke! Ostia, bale, mesedez. Osea, esaldik hasi eta bukau. Sujetua, objetua, aditza, ta punto. Bukaeran, beti, punto. Edo punto, ta parte. Edo punto, edo aparta, hemendik. Ostia! Osea, nire honetik ateatzen haue, esaldik bukatu gabe usten dituztenek. Osea, eten puntuen maitaleek, punto suspensibo filikoek. Ez aiki ez horra jun bestela... Bestela ze. Bestela ze, ze gertauko da, bestela. Osa, horrela utzi behar nazu, bestela ze. Filmetako trailerak zuek inberko zen ituzkete. Zuek bai usten dezuela jendea, baina gehiagorako gogoz. Osa, bai lortzen dezuela jendean atentzioa ekartzea. Ze suspense ematen dio zuen danai. Osa, Hitchcock, zuen alden, ez da inor. Saldi hori bota eta publizitateari paso ematea bakarrik galitzen zaizue. Ez da dizte horra jun bestela, erantzuna iragarkien ondoren. Ola, ostia! Osa, dena erdizka utzi beharra. Dena erdizka utzi beharra, betu, nahi? Hola, esaldiak erdizka usten ditu noietako batekin, ni bazpare, enintzak egin joizo erauko. Osa, imaginau. Bueno, ba, ni kasiko be... iru puntu. Osa, hasi geha. Baina nola, bukatu dezu? Bukatu edo... Eo zer, bukatu ezu, eo ez. Ostia, 69 bat itiagindua zen, eta 34,5 utzi nauzu, osea, erdizka. Osea, juna horretik esposak enduizkia zuzikira. A ber, erdizka esaldik usteko licentzia duten pertsona bakarrak, amak dia. Adibidez, jeitsi hortik derrepente, bestela... Eta hor, zera, aukeratu zure abentura... Izaten dira, liburu batzuk. Ba, horietako baten bezala sentitzen zea, ez? Osea, bakizu, ez, pertsonaiak azkenean bere patua, edo zuk pertsonaiaren patua aukeratzen duzun liburu horietako baten. Jeitsi hortikan derrepente, bestela... A, min hartuko ezu. B, belar eskinako bat eman goizu. Edo, bukatu lente jauiek bestela... A, meriendaterako ipineko izkizut. B, afaritako ipineko izkizut. C, min hartuko ezu, eman goizuten belar eskinoakin. A ber... Esaldik bukatzen ez ditun jendea, biziatu egiten da. Esaldik ez bukatzearen jonki bihurtzen dira. Eta inoiz ez dituzte esaldiak bukatzen, egoera konprometigarria ezten daitekeela somatzen baldin badute. Demagun, eta guri asko gertatzen zaigu, zure lankidea, gonbidatu duzula, zure antzezlana ikustera. Bale? Klasiko bat. Urrengo egunen, kafe makinan egiten dezue topo. Eta azten da. Kontuz, ze makinako kafea... Ze! Txarra dao, pozoinduta dao, uraren ordez uranio erabiltzen dute, Kenian furtiuek eiztetutako elefanten marfilarekin egiten juzte da lontziak. Oh, lo siento, me he equivocado, no volverá a ocurrir. Bueno, eta segi, misterio gehiago sartzen. Hori hartzen baizu, gero... Venga! Ze! Komunea jongo nahiz korrika, irugarren begi bat ateako zait. Ostia, bukau esaldia, ez nazazu hor utzi zaintzatikan. Ostia, esaldik bukatzean nervioso jartzeno, baina gaina kafea hotza gelitzen baldin bazait jata. Beak ez du hartzen kafeik. Beak ez infusioz betetako termo itako batekin ibiltzen da. Eta gero nahi kafea kritikatzen zea infusioa eatea, baineratik ura eatea bezalako data. Bueno, eta kafea eta infusioa alde batea utzita, galdera botatzen dio zuzuk, berari, perpausa, zuzena eta osoa. Ze iruditu zitzaizun atzoko funtzioa, gustatu zitzaizun argi eta garbi. Bea. Bueno, a ber. Nei, eske humore estilo hori... Ez? Ez, a ber, txon, galdera nik indizut. Jode, ostia, tsunami baten azpina etzinak eguztiko la, ostia. Eske, orokorren, ze hon pixkatola, ez, gainetik... Ba hori, bakizu... Gizten bultak pilioa, ez zer esan gadu bukatzeko. Ba hori, ez, sin maz, baina ondo, eh? Hortako idana, benetan! Jamin, kauen dio, jode, kafea, la hostia, baserriko aitona, baina hotzagoa gelditu zaiteta. Osa, esaldiak hasi eta bukau, favorez. Zer denok horrela azten baldin bagea? A, edo B, zuek aukera, eskerrik asko, abai!